Harrituta gaude, azkeneko aste hauetan, udal gobernuko kide ezberdinek egiten ari diren adierazpenekin. Improvisazioa, iritzi aldaketak, desadostasunak agerian gelditzen ari dielako. Ematen du daukagula gobernua noraezean dabilena eta ez dakala bat ere garbi ze hiri eredua nahi duen Donostiarentzako. Adibide ezberdina daude, munduko futbol txapelketa izan daiteke bat. Orain dela 2 urte saldu ziguten oso ona zela Donostiarentzako eta esan genuenok behar zituela beste informe batzuk jakiteko ze eragin negatiboak eduki zezaketen ere gutxietsiak izan ginen. Jakinda, orduan jakinda eta danok genekin Montreal edo Chicago bezalako hiriburu batzuk ukatu egin zutela egoitza izateari argudiatuz ez zutela FIFAri txeke txuri bat emango negozioa egin zezaten bere hiritarren kontura. Jakin nahi deuna da, ordun, orain dela 2 urte, Jon Intzausti eta Neko Goiak eta PNVek prezeuden edo ez, ordaintzeko eskatzen zen dirua eta betetzeko FIFAk jartzen zituen baldintzak. Ze orain, Jon Intzausti atera da esanez, baietz behar direla ikerketa horiek eta baietz egin behar direla erabaki bat hartu aurretik. Hau iritzi aldaketa bada, baina bada ere espektatiba sortzea geho ez betetzeko eta arduragabekeriat ere bada. Beste adibide bat izango litzateke zerga turistikoa. EH Bildu urtea dia eskatzen ari dela ezartzea zerga hau eta orain arte ez da egin, baina orain bideratuta dago, baina Jon Inzaustiri okorritu zaio orain dela aste batzuk esatea, egin zitekela aurten udan ezarri hemen Donostian, korrika, presaka, modu irregularrean, jakinda, eta hau da larriena, ez zela posible, ezinezkoa zela, eta 2027 arte itxoin behartzela. Hau da, jendeari gauza bat esatea, jakinda ez dela beteko, eta improvisazio hutsa, eta ardurabekeriat ere. Eta gero daukau etxe bizitza desadostasuna nabarmena dira, bi kideen artean, Eusko Alderdi Jeltzaleak jarraitzen du apustu baiten garapen urbanistiko guztik, esku pribatuetan usteko, eta gaina esaten du behin eta berriz ezin dela interbenitu eraikitea dagoen eremuak edo auzoetan. Eusko Alderdi Jeltzaleak jarraitzen du etxe bizitzarena negozio ikuspegi batetik tratatzen eta ez defenditzen donostiarrok dugun etxe bizitza izateko eskubidea. EH Bildu berriz beti esan du gakoa dela etxe bizitza publiko eta babestuaren parkea handitzea alden gehiena eta hortarako eraiki behar dira etxe bizitza berriak. Pentsatzen dugun Donostian hau egin daitekela barrura begira lur gehiago okupatu gabe, baina baita ere interbenituz eraikita dagoen auzoetan lortuz horietan ere etxe bizitza babestua. Eta gurea beti esaten dugu lideratu behar dela publikotasunetik. Badirudi EH Bilduk asmatzen duelak diagnostikoetan eta EH Bilduren soluzioa diela egokienak Donostiarentzako. Hainbeste zalaparta, hainbeste improvisazio, hainbeste aldatzea iritziaz, usten dugu lotuta dagoela zuzenian, Jon Inzausti irudia indartzeko egiten ari dian marketing kanpainarekin. Baina ez dugu ahaztu behar, Jon Inzausti alkate izan aurretik 10 urte egon zela udal gobernuan, ardura importanteekin, tartean turismoarena, eta ezin dute orain azaldu inongo erlazioa aukiko espalute bezala aurreko urteetan egindako guztiarekin. Ze orain bai, diskurtso amableak, gertukoak, diskurtsoak empatikoak, baina diskurtsoa besterik ez dira. Nolabait nahi dute gerturatu Donostiarron benetan kezketara. Baina diskurtsoa dira, zegeo ekintzetan ikusten da betikoarekin jarraitzen dutela. Eta garbi dago, gure ustez hala da, Donostia saldu dietenei interes pribatu batzuei eta enpresa pribatu batzuei ezin dute momentu honetan salbatzaile gisa bere burua aurkeztu. Donostia dagoen egoera erantzule batzuk ditu eta hauek ezin dute izan arazoen konponbidea.